Bigarren saioari, bai, markatu. Ekingo diogu bigarren saioari. Maiingurua daukagu orain, memoriaren maiinguruan nola gogoratu, nola kontatu Euskal Gatazka, eta horretarako dauzkagu gurekin batetik Samara Belte, nire eskerretara, 2010-etik 2018-ra berrian aritu zen kazetari eta gaur egun eszedentzian dago soziologia arloko doktoretza egiteko. EHUko doktore aurreko ikerlaria da, beraz, eta tesiaren, ikertzen ari den tesiaren gaia honakoa da. Gazteek gatazkari buruz sortzen dituzten diskurtsoak eta haien transmisio iturri posibleak. Nire eskuinan Emilio Majuelo, ibilbide luzeko historia da, historialaria da Emilio, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea, Jeronimo de Eustariz Historia Institutoko sortzaileetakoa eta zuzendari ere izana, liburu ugari argitaratu ditu, artikuluak ere makinatxo bat, eta batez ere historia soziala, historia politikoa eta historiografiaz. Beste hainbat zereginen artean, Nafarroako Unibertsitate Publikoko 36ko gerra eta frankismoan izandako errepresioaren funts dokumentala zuzendu izan du iaz arte. Eta Maider Galardi, nire eskuinetara. Kazetarea da Berria egunkarian eta gaur egun Berria FM podcast feminista gidatzen du. Horrez gain, azken aldien ikerlari ari da, EHUko ikasketa feminista eta generokoen doktore programan. Denetan begira da feministatik eta bazterretik zentrora begira, gehienetan Euskal Gatazkari, gehienetan Euskal Gatazkaren inguruko gaietan. Orain zehazki, Euskal Gatazkaren ertzetako biolentziak ikertzen ari da doktore tesian. Eta, bueno, Emiliorekin aurkeztu dugulen, eta ordu betez aritu izan gara berarekin, beraz ezagutzen duzue. Eta azteko, bakoitzari eskatuko dio 10 minutuz gaia kokatzeko nundik nora ikusten duten haiek balantze bat ero eginez, ez? Eta 2011ko urriaren 20an iragarri zuen borroka armatuaren amaiera, 10 urte pasatu dira orain, memoriaren ikuspegitik, ikuspegi historikotik, Samara, zuek azpimarratu nahi duzuen alorretik, nola ari gara lantzen Euskal Gatazkaren azken 50-60 urte hauek, 10 minutu bakoitzak gutxi gora bera. Bueno, egunon, eskerrik asko etortzagatik eta Labako lehenbiziko ekitaldi honetan lokala betetzeagatik. Eta, bueno, esan hori bada mai honetan parte hartu alizatea. Nik pixkat kontatuko dut nire tesiko ikergaiari dagokiona, ez? Jakinda oso esparru desberdinetatikan gatozela gutako bakoitza, eta bueno, pixkat norberak bere ere mutik edo egin dezaken ekarpenera mogatuko naiz, ez? Nire tesiko ikergaia da belaunaldi berriek Euskal Gatazkaren historiari buruz sortzen dituzten diskurtso eta narratibak ikertzen ditut, ez? Nei asko interesatzen zait hizkuntzaren eta biolentziaren edo gizarteko botere harremanen arteko lotura edo harreman hori, ez? Zergatik da garrantzitsua niretzat ikuspegi diskurtsiboa? Ikertzen dedan belaunaldi horrek ez daukalako ia oroitzapen zuzenik gatazka armatuaren garaiaz. Ondorioz, beraien narratiben bidez eraikitzen ari diren memoriak ez daukain beste memoria pertsonaletik, baizik eta ia, esango genuke, memoria kolektibo baten hasieraz izketan ari garela, ez? Beraien diskursoak eraikitzeko derrigorrez kanpoko diskursoetan oinarritu behar dute. Eta horrek aldi berean pista batzuk ematen dizkigu gizartean nagusitzen ari diren kontakizunen eta diskursoen inguruan. Diskursoak modu oso zabalean ulertuta dira mundua interpretatzeko tresna batzuk, ez? Narratibek logika bat eskaintzen dute edo urrenkera bat, ez? Kontakizun bat balio digutenak
alde batetikan gu kolektibo bat eraikitzeko, ez ulertzeko zeintzu garen, eta liberean orain honetara, eraikitako orain egoera batera, nola iritsi garen ulertzeko horretarako balio digute. Nolabait, itxaso batean nabigatzeko ere ezagutza batzuk eta tresna batzuk behar ditugun bezala, ez? Zer diren korronteak, nondik datozen, eguraldi bakoitzak zer esan nahi duen, gure historiaren mapan nabigatzeko ere behar ditugu ezagutza batzuk, koordenada batzuk. Eta horretarako ezinbestekoa da transmisioa, ez? Jakitea zer gertatu den eta batez ere iragandako horrek ze lotura dituen gure gaur egungo errealitatearekin. Zer gertatzen ari da Euskal Herrian? 10 urte igaro dira etak ofizialki jarduna etentzuenetik, baina praktikan denbora gehiago da jarduera armaturik ez dagoela, ez? Nolabait, esan genezake azkenengo atentatu larria 2009an izan baldin bazen, gaur egun 18 urte ditun gazte batek orduan 6 urte baino ez zituen, ez? Eta nolabait gazte horrentzat eta ez da existitu edo modu oso virtualean bakarrik existitu da, ez? Seguranik transmisioaren arazoetako bat edo izan da aurreko belaunaldiarentzat bai jarraitu dula existitzen, ez? Gutxienez 2018 arte edo gerorago ere batzuentzat, ez? Eta nolabait 10 urtean ez dela lehentasuna izan ba gertatutakorren memoria eraikitzea. Ba, seguruenik asko orain likan gatazka hori bizitzen ari zirelako, ez? Eta denbora bat behar izan dutelako hori nolabait, bukaera batera iritsi dela edo onartzeko. Ondorioz gaur egun testu liburutan ia ez da gertzen gaia, eskoletan irakasleek oro har saihestu egiten dute, eta etxe askotan ere gurasoek ez dakite nola hitz egin horri buruz. Eta dena halako presio sozial oso handi baten erdian, ez? Nun errelatoaren inguruko batailari buruz entzuten dugun, eta finean, nolabait, gatazka eremu simboliko batera eramanda bizi dugun. Ondorioz, dia badaukagu heldu belaunaldi bat informazio hori guztia gabe hasi dena, eta nolabait, a posteriori ari dena bere narratibak eraikitzen. Baina horrek ez du esan nahi, ez zaionik ezer iritsi. Nik esango nuke kontrara diskurtso oso sendo batzuk edatu eta finkatu direla, ez? Ezaugarri zehatz batzuk dituztenak. Eta bueno, ni tesian, pixkate gazte hoien laguntzarekin eta elkarrizketa hoien bidez, saiatzen naiz diskurso hoiek identifikatzen eta pixkat beraien diskursoetan errepikatzen diren patroiak eta estrategia narratibak identifikatzen. Orduan, azalduko dut pixkat nire ikerketan ikusi ahal izan dudana, jakinda horrek ez dula ezertan Euskal Herriko gazte guztien errepresentazioa izan behar, ba bueno, tesi doktoral badelako eta ez Eusko Barometro bat. Ikusi ahal izan ditudan zenbait ondorio, eta haiei lotuta sortzen zaizkidan galdera batzuk planteatuko ditut. Ikusten dut, ebaluazioa nagusitzen dela informazioaren gainetik. Alegia gaztek lehenago esaten didate, hau gaizki egon zen, hau gertatu zen baino. Igertzen dut, badagola posizionamentua agertzeko behar edo presio bat, eta askotan baimena eskatzekoa, nolabait eurena ez den eremu diskursibo batean sartzeagatik. Nik uste dut honen kausetako bat izan daitekela, biolentziaren kondenaren eskakizun horrek, ez, diskurso horrek pisua handia daukala eta nolabait hori iritsi zaiela, ez? Ze bestela nola ebaluatu dezakezu ezagutzen ez duzun zerbait? Bukatzen duzu harreman nahiko arraroa eraikitzen, ez, zure komunitatearen iraganarekin. Ze badakizu ezin duzula zerbaiti buruz hitz egin, baina ez dakizu zehazki zer den aipatu ezin duzun hori. Eta beraz, ondorio logikoena izaten da gazte askoren kasuan isiltzea, edo beraien kabuz internetera jotzea bilaketak egitera eta askotan YouTubera, ez? Bestelako baliabide fidagarriagorik ez dutelako eskura edo ez dakitelako non galdetu, ez? Eta hori aldi berean askotan helduek pasotismo bezala interpretatzen dute eta gainera aurpegiratzen diete ezer ez jakitea, ez? Justu ezer esplikatu ez dizuten horixek. Nei elkarrezketetako batean gazte batek esaten zidan, galdetzen nionea zergatik ez dezute hitz egiten honi buruz eta esaten zidan, beldurra badago. Eta batez ere ez jakintasuna. Hau da, beldurra agian ahoa ireki eta gauza oker bat errateko. Ez dakitelako zeri buruz ari garen. Orduan, nik denotzat planteatzen dudan galdera irekietako bada, zein izan beharko litzateke edo zein gatazkatan urrengo belaunaldiak bere historiarekiko duen harremana. Naturala da, belaunaldi horrek hain arrotza zaion zerbaiti buruz hitz egiterakoan eremu diskurtsibo onartu batean aritzeko beharra sentitzea.
logikak dio aurrengo belaunaldiak eraiki beharko lukela harreman, bueno, ba pixkat libreago bat, ez iragandakoarekin, konplexu gutxiago distantzia batetik hitz egiten du. Eta ondorioz ausardia gehiago beharko lukela gertatutakoari buruz hitz egitenko. Bakasik imaginazio gehiagorekin baita ere, ez? Eta zintzotasunez baita ere, ze azkenean ez daukate hainbeste galtzekorik esango dugu, ez? Zuzenean implikatuta egon direnen kasuan ulertzekoa da, ba iragandakoari buruzko narratiba oso positiboak edo, ez? Edo ez negatiboegiak eraiki nahi izatea, azkenean beraien autoirudia da jokoan dagoena. Baina hurrengo belaunaldiak ja ez dauka hori jokoan, ondorioz askatasun gehiago espero beharko litzateke. Baina bueno, hori ez da ikusten dedana. Saluespen bakarra, esango nuke dela Ipar Euskal Herrian egindako elkarrizketa batzutan ikusi ahal izan dudana, eta hori bueno, zuke, ba, esango dira zua inguruan ere ikusten duzun, baina irudipena dokat Ipar Euskal Herriko gazteen artean, harreman naturaxeagoa dagola gatazkaren iraganarekin. Alegia libreago sentitzen direla, orotariko hausnarketak planteatzeko baimenik eskatu gabe, ez? Pentsatzen dut, segurenik hango presio diskurtsibo sozial hori ez dela ina handia, ez? Badibidez, hango gaztetxo batek desarmeari buruz galdetu nion esan zidan. Bueno, nik hori perzibitu nuen, egun horiek egun tristeak ziren nire inguruan, luto bat pasatzen ari ziren nire ingurukoak, ez? Nolabait, esan ez bezala, bueno, referente sozial bat, ba galtzen ari zelako, ez? Zun esaten modu negatiboan, ez dut, ez? Ezun kritikatzen zentzu hortan, jo, ezun gertatu behar. Baina zintzoki, oso modu naturalean esaten zidan, nik tristura sumatu nuen egun horietan. Pentsatzen dut, hegoaldean asko zailagoa litzatekeela gazte batek horrelako zerbait esatea, ez? Ze gehiago ikusi ahal izan dut. Diskurso nagusien artean gatazkaren eskema oso violento bat nagusitu da, ez? Galdetzen diet gaztei gatazkari buruz eta segituan datoz zen irudiak dira hildakoak, atentatu larriak eta bar. Ondorioz, oso ulerkera murritz bat nagusitu da zer den biktima, zeintzuk diren esperientzia garrantzitsuak. Biktima ofizialen kategorizazio oso zehatz bat dago, alegia, biktimak dira hildakoak eta bereziki etak hildakoak. Eta, bueno, galdetzen diedanean, nola eragin dizu gatazkak zuri, ba, kosta egiten zaie lotura egitea, ez, gatazkaren eraginen eta beraien eguneroko bizitzaren, edo beraien etxeko historiaren artean, alegia, ikusten duten ez badaudela zuzeneko biktima batzuk, direnak biktima ofizialak, ez, benetakoak, askoz gehiago kostatzen zaie aintzat hartzea beraiei eragin izan dien historiaren zatitxo hori eta ez zaie iruditzen garrantzitsua kontatzea. Eta hor desidentifikazio badago, ez? Adibide bat jarriko dizuet, izan nun elkarrizketatu bat bere familian gauza oso larria gertatu zirenak eta berak bazekienak, ez? Bueno, senideak mehatxatuta egonda, eta hildakoak ere izan zituenak, ez? Eta nik berari galdetzen nion, zuk esango zenuke gatazkak zuri zuzenean eragin dizula? Eta bere erantzuna zen, ez, bueno, agian pertsonalki horren inguruan, pentsatzearen inguruan, bai, baina nire egunerokotasunean ez. Eta galdetzen nion, ez zera biktima sentitzen? Ez, inolaz ere ez. Ordan, klaro, horrelako historia larriak familian dauzkatenek ere desidentifikazio oso handia sentitzen dute gatazkaren historiarekin, ez? Eta orduan pentsatzen, bueno, zer, nondik dator hori? Ba, seguruenik dator, ikusarazi ditugulako kasu oso zehatz batzuk eta beste asko gelditu direlako ikusezintasunean, eta jende guzti horri, ba, ulertarazi zaiolako beraien historia etzela nahiko garrantzitsua transmititzeko, eta ondorioz, ba, bueno, hor gelditu da, aria pixkate eten da, ez? Eragiten du baita ere zentsura sozialaren perzepzioak. Eta honek bi aldetatik operatzen dula esango nuke. Sektore batek adieraz izan du dit, gizartean iritzi nagusi bat dagoen irudipena, nagusikia abertzalea dena, eta beraiek ezpaldin badira sentitzen dutela ezintasun bat iritzi batzuk ateratzeko. Eta beste alde batetik, badago perzepzioa ere, estrategia armatuarekin lotutako ezer ezin dela justifikatu, eta horra hurbiltzen den edozein diskurtsok jasan dezakela zentsura, ez? Eta hortik sortzen da ere tabu bat. Ematen du eztabaidatzea txarra dela berez, eta ondorioz, askotan, bakarrik gure komunitate ideologiko berberetan ateratzen direla gai hauek. Eta ez adibidez, egu berretako bazkari familiarretan, ondorioz, etxeko transmisioa hor askotan eten egiten da, besterik gabe pentsatzen degulako eztabaida horiek txarrak direla, ez. Eta zer da gehien gogoratzen dena? Bueno, nire elkarrizketetan ateratako gauzak dira behintzat, eh? Esango nuke,
gehien gogoratzen direla alde batetik kontsentsu soziala hundien ara egiten duten gertakariak, Demagon Carrero Blancoren hilketan. Horri buruz oso erraz hitz egiten dute gaztetxoek, ze bueno, gainera testu liburuetan daukate, orduan nolabait badago nonbaiten idatzita eta bada egia ofizialuki garri bat. Gerora gertatutako gauzak, 80ko hamarkadatik aurrerako gauzetan askoz zalantzatiago gartzen dira, ez? Ez daukate horrelako segurtasunik diskurso hoiek eraikitzeko. Lehen aipatu dudan gatazka odoltsuaren eskema hori, asko gogoratzen da. Gero, nabarmen bereizten dira gatazkaren sorrerari buruzko bi ikuspegi edo bi enfoke, alegia batzuek abia puntua frankismoan kokatzen dute eta beste batzuek abia puntua etaren sorreran, eta horrek baldintzatzen ditu hortik aurrerako narratiba guztiak. Etaren bilakaeraren barruan ere, bi fasen narratiba, esango nuke, pixua handia hartu duen ideia bat izan dela, alegia eta ona eta txarra bereiztea, eta askotan, bueno, eta M eta PMren arteko bereizketa hortan kokatzen dute, baina ez derrigor, baina bueno, ideia hori askotan errepikatzen da. Eta gero ere esango nuke, bueno, hau ez dakite Maiderrek, txabukatzen nahi nahi, ez dakite Maiderrek ere aipatuko duen, baina egia da, oroitzen diren figura gehienak gizonak direla, ez? Orduan badago horrelako heroizazio bat edo gudariaren figuraren iraute bat, ez? Eta zentzu hortan dibertsifikazio oso gutxi ba gatazkaren protagonisten memorian. Eta listo, hau xean ere sarrera. Bueno, ba, Emilioren txando orain, Emilio Majuelo, bueno, nola ari gara kontatzen Euskal Gatazkaren hor daukazu, bai? Ez du behar. Estreminerako da, bakarrik. Itz egin horrekin eta listo, hemen ez du egiten. Ez, hori txe, nola ari gara kontatzen Euskal Gatazkaren historia azken 50-60 urteetan? Bueno, egun onden hori, lehenengo gauza, eh? Plazera hundi bada hemen egotea. Lehenengo aldiz, hau estrenatzen dela, elkarte berri bat, gazte bultzatuta, horrekin batera, ba, ez da, aurrunarketa gehiagir egin behar, belaunaldi bakoitzak bere, nolabait, bere historia eraiki behar du, eta atzerantz begiratuta hartzen badu zerbait, edo lortzen badu zerbait, bere historia propioa egiteko, ba primera. Urduan, zorionak laba elkarte berri hau egiteagatik. Bigarrena, bueno, esaio esan horrela zuzenki, baina beltzaren liburua ba, zoriontzekoa da ere, hori argitaratu izana. Zeren ez da bakarrik liburu bat orain ohikoak diren bezalakorik, batzutan registroak, erroldak, zensuak egin dira biktimekin edo ekintzekin, bera xume-xumea aipatu du horra agertzen direla, datuak eta ez baina zerbait gehiago da. Eta ez bakarrik metodologia aldetik, askoz komplikatuagoa dela batzutan irakurtzen duguna baino, baizik eta historiarako ekarri duelako material handi bat. Hor dugu erronka bat, horretaz zerbait gehiago jakiteko eta horretarako denbora luze beharko dugu hori liburu horren mamia handik zuku hori ateratzeko. Eta gero hirugarren asuntoa edo gaia edo kontua agian ez du ematen horrekin bat datorrela, baina duela urte gutxi arte horrelako ekintza bat egiteak zin, imaginatu ere, posibili izango zenik egitea. Eta alde hortatik ez bakarrik hemen, baizik eta beste foroetan, badirudi gai honetaz, esango dugu, libreago hitz egin dugula. Eta ordua da, zeren honen inguruan historia luze bat izan dela, eta hausnarketa asko eta ezberdin egiteko baten horrean gaude. Eta alde hortatik nik uste dut bide berri bat sortzen ari dela, ez orain justu gaurtik, baina eskertzekoa da. Gero gure Xabierrek gauza asko planteatu dizkigu
Ni orokorrean esango dut nolabait nola ikertu den, bueno, urrutira joango ginateke, eta indarkeriaren eta Euskal Herriko historia hau. Baina bai egia dela gutxienez, pentsatzen dudana, nola ikertu beharko den, gustatuko litzaidake, naiz eta gainetik pasatu, edo bi edo hiru gai bakarrik komentatuz. Lehenengo asuntoa da metodologiaz. Emiliok, tokaiok, gauza bera aipatu du, eta bueno, horretan sartu behar gara. Eta metodologia aldetik nola egiten dugu historia denok, dokumentuekin. Dokumentuak ez dira historia. Historia bihurtzen dugu gu dokumentuak nola baita erabiltzen ditugunean. Eta dokumentu asko ez dugu eskura. Ez dugu eskura, artxibategi ofizialetan, bai poliziak, bai egoria zibilak dituen artxibategietan. Eta nahiz eta izan, ja ipatu da ere, batzutan hor agertzen diren informeak edo txostenak edo ezagian datu zehatzak, filtro batekin irakurri behar dira, beste dokumentuak bezala. Baina hemendik aurrera, eta hau askotan ja aipatu dut azken urteetan, hemen dugu altzor handi bat, eta altzor hori da ahozko historia. Eta ahozko historia ondo erabilita gauza asko emango digu ikerketa ondo bukaeraraino eramateko. Zeren jende pila orain dibizi da, dokumentazio asko orokorrean, ezker abertzalean, ezker radikalean, eta kideen artxibategi personaletan, eta hori, eta ez dakit, artxibategi ofiziala mantendu den, edo desagertu den, edo barneko ministeritzak ote duen. Baina dudari gabe, gauza asko oraindik erabil dezakeguna, baina denborari galdu gabe nik uste, ahozko historia barra-barra egin beharko genukela. Ez bakarrik zenbait datu zehatz lortzeko, baizik eta historiak eskatzen duen bezala arrazionaltasuna lortzeko edo gutxienez irudikatzeko. Zeren batzutan ikertu den historia hau oso modu irrazionalean aurkezten ari da. Eta da dirudi, puntu batera nio, iritsi gabe, baina Najero Vallejo txiki batzuk edo determinista biologikoak badirela hortik. Badirudi militanteak zirela monstru batzuk, bakarrik terrorea egin nahi zutela eta bar, eta bar. Orduan, ahozko historian aurki daitezke horretarako erantzun asko. Gero nola ikertu? Bueno, polita da horrela esatea, esango dudana, baina beharrezkoa, dudari gabe. Aurreritzi ideologikori gabe. Zeren historiako liburu asko, bereziki azken hamarkada honetan, niretzat oso ideologia estrufaturik eta pilatuta hor dago. Eta batzutan, naiz eta zerbait interesgarri izan, beno, hor dago, bide bat, beste motako mezuak, eta egia esan ez, gaur egungo gatazka politikoan, parte hartzeko modu horrekin. Orduan, bakoitzak egiten duena hor konpon, baina esan nahi dut, guen artean gauzak beste modu batez ikertzeko, horitzen ari naiz, beltzak behin idatzi zuen artikulu bat duela urte asko, gu ez gara erienak. Guk ez dugu errepikatu behar besteek egiten dituzten akatzak edo utzak. Orduan, aurreritzi ideologiko horiek nola bait, alde neurrian bastertu beharko genituzke. Eta gero, hemen bat dira beste arazo asko. Batzuk ja, aipatu dira, niretzat, arazo horrela delako. Kronologiarena, etaren eta inderkeriaren, eta ezker abertzalearen, eta ezkertiarren historia azken 60 urte hauetan, luzea da. Orduan ezin dugu, nola baite, erantzun homogeneo bat ematea. Orduan kronologia oso funtsezkoa da, esateko, hau horrela izan da, gero hemen aldaketak eman ziren, gero estrategikoki hau bestea eta bestea eta bestea. Beti hartzen dugu, edo har dezakegu, adibide bera, Bigarren Errepublikarena.
eta naiz eta bost urte bakarrik iraundu, hartzen badugu edo zein alderdi politiko edo erakunde sindikal edo sindikatua edo ba, ikusten dugu zenbat aldaketa eman ziren, iaia, barra-barra, beti itxaingo dugu, ba, UGT-ez, CNT-ez, alderdi errepublikarraz, baina hor dago aldaketa asko. Orduan, gaur egun oso erraza da esatea, eta horrela da, edo izan da beti, edo, eta hor, horrelako iritzi homogeneoak eta totalak ematen dira, baina berez, nik uste dut ez dutela dena inolaz ere aipatzen. Beste arazo handi badago terminologia, eta beltzak bere liburuan, Emiliok, ba, gauza bera, ja hasieran aipatzen du. Ez dago terminologia neutrala edo inosoa gutxienez. Orduan bakoitzak aipatu behar du, ze terminologia erabiltzen duen, noraino iristen den terminologia horrekin eta ze erabilpena ematen duen. Orduan, ba, liburu honetan eta beste autore askoren artean, aipatzen da, modu batez gertatu zena. Beste batzu erabiltzen dute terrorismo hitza, baina badakigu, termino oso-oso orokorrak erabiltzen direnean oso-oso gutxi esplikatzen dute. Ezin da, gauza zehatzak, ba, terminologia batekin erabili, zeren terminologia horrek eramaten bagaitu mundu ezberdin askotara. Azken finean ez da produktiboa, esango nuke. Eta gero bereziki niri interesatzen zait, bereziki 60garren, 70garren, 80garren hamarkadetan, ez bakarriketarekin, dudari gabe, eta hor zegoela. Baina ze motako lotura eman zen gizarte mugimenduen eta ezker abertzaleko ideologia eta erakundekin. Zeren azken finean, Euskal Herrian, sortu zen 70garren hamarkadan mugimendu berri bat, masa mugimendu bat, erradikala, eta bar. Eta hori bapatean sortatzen da. Baten batek esaten du hori izan zela vampirizazioa. Ezker abertzaleak, bueno, hori da tontokeri bat. Jendea burua du eta bere burua zuen pentsatzeko nondik nora jaten da, baina egia esanez, 70garren hamarkadaren bukaerarako, bueno, ba, ezker abertzale politiko sendo bat sortzen dela. Eta noski, eta desagertu da, bere eragina gizarte mugimendu hauetan gero eta gutxiago izan da, zenbait kasuetan, eta berez gizarte mugimendu hauek agortu dira edo aldatu dira. Baina azken finean, 80garren hamarkadan sortzen den mugimendu politiko berri hori, mugimendu politiko sendo hori, ezker abertzalearena edo inguruan dagoena, ba gaur egun nolabait jarraitzen du. Eta orduan interesatzen zaigu, oso ondo jakitea, ez errepikatzeko zeren egoerak ezberdinak dira, baina bai ze motako lotura sortu zen, justu erakunde politiko militarra eta beste gizarte mugimenduekin. Eta gauza bera sortatzen da ezker erradikalarekin. Jendeari astu zaio Euskal Herrian, Bizkaian agian kenduta, nola baita ere Euskal Herrian, existitu zen LKI, existitu zen MK, existitu zen ORT, existitu zen PT, existitu zen gauza asko, erakunde asko. Eta horiek denak ez ziren etxera joan. Ez ziren denak inolaz ere PSOE-era edo alderdi hauetara, nora joan ziren eta zer gati joan ziren. Orduan, ni guzti dut hori ikertu behar dela, nahiz eta zaila izan, zeren hor ematen du gaur egun, hori bai irauten duela gaur arte, horrelako mugimendu esaten noen bezala, mugimendu politiko sendo bat. Gero, niretzat oso interesgarria da, historia bat horrela ikertzen badugu, nola bait morala argudio historiko bezala baztertzen dugula. Zeren morala sartzen badugu historian, ez dut esaten politikan. Ez dut esaten gure harremanen arteko, zera, egunerko tasunean. Baina morala sartzen badugu argudio politikoa bukatu da. Lehen ere aipatu da, etika horre existitzen da, deno dakigu gutxi gora bera. Nun daude mugak, baina muga horiek oso mugikorrak dira. Eta ezin zaio persona talde bati, gizarte talde bati, nire morala edo nire etika.
hori politikan erabiltzen bada, ba, oso ona, denok onartzen badugu, non daude mugak, ba, bikain, horrela denok hobeto biziko gara. Baina sartzen badugu, nik dudan etika, gertatu den historian, ebaluatzeko, ez goaz inura. Zeren azken finean, historiak aipatu behar du, gertatu denaren logika, azaldu behar da, ez bakarrik deskribatu. Eta gauzak ikertzeko eta arrazionaltasun hori lortzeko, nik uste du moralak ez duela ezertarako balio. Berdin zaigu, dakit, Obiedon gertatu zena 34ko urrian, 1934ko urrian, irautza horretan, irautzak, iraultzaileak Obiedora joan ziren, denetarik egin zuten, gero Franco, Legioa, Moroak eta bar militarrak etorri ziren, kristona egin zuten, bai, egin ditzakegu, erligio sekular berri honetan biktimen historian banan-banan, baina azken finean erdugu jakingo, zergatik sortatu zen irautza hori. Orduan guri interesatzen zaigu beti zergatiak. Zergatik sortatu diren gauzak. Bestela hori ez da historia, da, deskribapen bat, interesgarria da, informazio eta datuak ematen dituztela, baina nik uste dut gure historia hurbil, ja ez dela hurbil, honetan interesatzen zaiguna da jakitea nun zegoen logika. Zergatik sortatu diren gauzak, zergatik belaunaldi batzuk apostu gogor hori egin zuten eta gogoz ere borrokatu zuten. Eta dudari gabe, emaitzak, ondorioak, biktimak eta nahi duguna. Baina historiak logikari gabe, ibilbide hori egin gabe, niretzat ez da historia. Ondor du, merezi duen historia moita. Bueno, gero jarretuko dugu. Bueno, ba... Bai, ba, Maider, zeure txanda. Bueno, denok aiga esaten, baina eskerrik asko nire aldetik ere gonbidatzeagatik. Gogo haundiakin neon honea etortzeko, baina itortu behar dut erreparo eta ardura pixka batekin ere bai. Uztet, zer ikusia dakala, Samarak esaten duen horrekin, gazte belaunaldiok, 26 urte azkat, gazte konsideratzen naiz behintzat, badakagula ardura hoi, eta atxikipen ez desa atxikipen hori, eta batez ere, sensazio hori nola usartuko geragu, honi buruz, ikerketa bat egitera, ez? Eta nola usartuko geragu, gaina, oain arte, mai gainean dauden relatoak, eta edo errelatoaren gatazka hontan, gu gure alea jartzea, ez da? Guk inoiz bizi, ez badegu, edo, bueno, bizi izan degunak ere arrasto gutxi baldin baditu. Memoriaren ikuspegitik, azken 10 urte hauetan egiten duten balantzea, baina gero ja sartuko naiz zuzenean dagokidan tesian, galdera hau jaso nunean, segituan gogoratu nintzen, aurreko astean egon nintzala Aieteko Kongresuaren 10. urte urreneko hitzaldi sorta hortan, eta asko aipatzen zen memoria inklusiboaren kontzeptua. Eta nik memoria inklusiboa buruanekan, eta gero ikusten nun egitaraua, eta esageratu gabe, 180 gizonezkoak ziren, eta 120 emakumeak, eta emakume horiek normalean zian moderatzaileak. Eta orduan, jo, esaten nuen, hemen ez geha berdin ulertzen ari inklusibitatearen kontu hori, ez? Baina ez bakarrik inklusibitatearena, ze hori eremu batzuetan aipatzen da, beste batzuetan aipatzen da memoria poliedrikoa. Ez aurpegi diferenteak dituen memoria hori. Baina aurpegi diferente horiek ere gehienetan gizonezkoenak dira. Orduan, nik urte batzuk bazian eta berria egunkarian politika sailean eta jardun da konturatu nintzala bat zehola desfase bat, ez? Badakagu Euskal Gatazkaren kontaketaren iruditeria oso maskulinoa, zuzenean gatazkan parte hartu duten horien perzeptzioa oso gizonezkoen adianak, baina gero nik gaur egun, ezinet esan noain dela 40 urte nola zan, ez? Parte hartze politiko hori. Baina orain gaur egun konpartitzen ditudan espazioetan, adibidez, presoen bisitara Mirentxinen juterakoan, emakumeek osatzen zuten viaje hori, ez da? Edo gehien bat. Edo
ezakinoren etaren biktima baten omenaldian, emakume pila bat lehenengo lerroan, nahiz eta hitza hartzen dutenak gizonezkoak izan ondoren. Presoen manifestazioetan, hor etxerateko seniden ordezkari horiek manifestazioaren hasieran doazenak, gehienak emakumeak hor. Ikusten un bat, zehola desfas bat, imaginarioan genuenaren eta orain errealitatean gatazkaren ondorioak bizitzen ari diren sujetu horien artean. Orduan, piztina botako ga, eta batesiari izenburu hau jarriko diogu. Euskal Gatazkaren ertzetako biolentziak, 80-80ko hamarkadetan senide eta laguna gatazkaren erdigunean izan dituzten andren, memoriaren eta praktika erresistenten bilketa bat. Batez ere, jasotzeko zein izan den andre hoiek bizi izan dituzten gatazkak, indarkeriak zen olako eragina izan duen beraien egunerokotasun hortan, baina biktima izaera zarago, nola baiteko aitortza bat ez, egin dutenari. Nik elkarrizketatu dituten emakume askok esaten diate. Ez nik nire semearen gatik egindeten guztia, egindet maitasuna gatik. Ze ama batek beti iten du hori, seme baten gati demagun, semea preso duela, eta gaina larri gaixo, eta orduan kudatu behar ditula abokatuak, bisitak, medikua, fisioterapeuta, ezakizer, bakizer, eta jo, nik esaten nio, baina zuk, hori desgazte bada, hor lan bat egiten ari zea, eta ez, baina maitasunagatik egiten dut. Eta berdin, eta kildako baten, politikari baten alargunarekin, jo, ez zenbat, elkarrizketa eman dituzun, urtero nola jumartzean hilerrira beti erritu berdina errepikatzera, nola jumartzean politikariekin, nahiz eta zuagian etzinen politikan sartuta, batekin eta bestearekin hitz egiten. Ez, baina nik hori nere senarraren memoriagatik eta maitasunagatik egiten dut, ez? Ados, maitasuna dela esaten baldin baduten, nik ez diet esango hori ez, nor naiz ni esateko hori ez dela maitasuna, ez? Baina goazen maitasun hori politizatzera. Eta ematea ezaugarri batzuk. Hau nik baino hobeto esplikatzen dute elkarrizketatu ditudan emakumeek. Ekarri ditut Rosa eta Leireren denak fikziozko izena dira. Rosa eta Leireren hitzak, Rosa da ieslari baten arreba, eta Leire da talde parapolizialek hildako baten alaba. Esan berdet, nahi etzaitela gustatzen bere iztea alde bateko eta bestekoak, baina bueno, nola imaginario kolektibo bat ere badakagun, konpartitzeko, bai elkarrizketatzen ari naizela alde batekoak eta bestekoak, alegia galek hildakoak, baina eta hildakoak ere bai, ertzain baten emaztea, baina preso baten ama ere bai, ulertzeko, ba, bueno, espektro diferente horietan ikusteko emakumeek ea konpartitzen dituzten bizipenak andre izateagatik, ez? Alde bateko eta besteko bizipenak bereizi beharren bereiziko bagenitu gizon eta emakumenak, adibidez, desberdina izango litzateke gure historia laburraren kontaketa, ezakit, horren bueltan ari naiz. Ta hola esaten du Rosak. Ez dira beldur txikiak, ni noiz bai juna izenean terrorismo edo olako konferentzietara beti esaten dut gauza bera. Terrorismoa da haiek nirekin egin dutena. Gutxienez nirekin. Ni bezala 10.000 gehiago egongo dira. Baina niri niri jende horrek sin comerlo ni beberlo, senide bat eukitza utxagatik eta horrekin harremana ez moztu nahi izateagatik ikaratu izan haute. Haien eskuetan izan haute, erabat zaurgarri. Eta horrek burua janarazten dizu. Inoiz ez diot bota errua nahiari. Are gehiago, gaur egun munduko andre alperrena naiz, baina berriro egin behar banu, egin nuena begiak itxita ere egingo nuke. Horre rekonozitzen du beldurra bizi izan duela, ondorio batzuk eduki dituela, berak zuzenean parte hartu ez duen auzi batean, baina bai, nola baita horren buelta etorri zaio, senide bat eukitzagatik, baina berriro egingo lukeela alegia aitortzen du, ez dela biktima hutsa izan, baizik eta eragin duela historia guzti hontan. Eta Leirek bestalde esaten du, mierda guztiarekin kargatu dugu, baina gainera aurrera egiteko adorea dugunak eta prest gaudenak gugera, emakumeetaz ari da. Hori horrela da, ikusten duzu biktimen alako topaketetan, eta ia beti andrea gera. Gu izan gara hau guztia sufritu dugunak, baina gainera aurrera ateratzeko lanean ari garenak garagu. Nik ez dut esaten, nik ulertzeet arrazoia eta batez ere horrelako hitzaldietan eta gizonak egotea, eta ulertzen eta arrazoia seguraski parte hartze politiko publiko hori garai hartan gehien bat maskulinoa zela.
uste detena da, benetako memoria anitz bat eta inklusibo bat eta eraikitzaile bat osatu behar baldin badugu, naiz eta askotarikoak izan, memoria bat eta relato bat osatzea imposiblea izango delako, hoi guztiak behirada androzentrikotik kanpo egon behar dutela. Bestela emakume guzti hauen bizipenak ez ditugu jasoko. Eta emakume hauen bizipena jasotzeak esan nahi du gatazka batzuk ukatzea, adibidez sexu genero sistemarena. Esan nahi du baita ere indarkeria oso modu konkretu baten ulertzea, ze andre hauek modu ertxian jasan dute indarkeria, hau da poliziaren jarraipenak eukituzte, ukipenak eukituzte, mehatxuak, polizia etxera jutea, pintadak etxazpian, beraiei zuzenean. Batez ere beldurra eta isiltasuna asko errepikatzen da, nik esaten noizbait tesia idazten bukatze baldin badet, horriak jungo diala utxik ikusteko isiltasun horrek ze pixu dakan. Modu sexualizatuan ere indarkeria jasan dute, eta hori askotan lotzen dugu, ezakit Latinoamerikako gatazka politikoetan, adibidez Kolombian, El Salvadorren, bortxaketak, leku aldatze behartuak, hori pentsatze dugu Latinoamerikan gertatzen diala, edo beste herrialde batzuetan, Bosnia Herzegovinan ere gertatu zen, baina Euskal Herrian ere gertatu dira, eta ez dira hain ezagunak. Eta gaina, modu sexualizatuan jasandako indarkeria hori talde barruan zen kanpoan bizi izan dute. Eta askotan zerikusia eduki du beraien sexu genero sistemaren araberako rolak ez betetzeagatik. Adibidez, preso baten bikotekide emakume batek uzten dio juteari kontzentretara. Edo alderantziz uzten du bikotekide horrekin. Ba, urte askotan emakume horrek sektore batengatik jasan duen ikusezintasuna ere oso handia izan da. Eta pertsona horrek zekan karga, naiz eta umea kanpoan izan, naiz eta zaintza bere gain hartu, oso handia izan da. Alderantziz ere bai, etaren biktimen artean ere, behaien artean liskarra handia azkate, alargunek esate bateako kobratzen dutelako, baina nahiek ez dutelako subentzioa kobratzen. Eta beraien artean ere, jasan berri izan dute, batu de horren adelante basa bibir de puta madre, porque eres la viuda. Ez da? Hori, beste biktima batek, ari esan da. Eta bai, eta horrelakoak elkarrizketatu ditut 25 eta bakoitzak esaten dit zerbait. Orduan ez da zerbait partikularra, baizik eta kontakizun oso baten parte da. Eta gaina beste indarkeria batzuk ez dituguna kontuan hartzen, ere pasa zaizkigu ala ligera. Adibidez, indarkeria psikologikoa. Elkarrizketatu ditudan emakume guztiak medikazioa hartzen dute edo hartu izan dute momenturen batean. Berdin zait bisitetako bidaietarako, alargunduta gero antxietatea jaisteko, omenaldi bakoitzaren aurretik kalma egoera baten indarrein aurregin alizateko, edo dena dalakoa. Leku aldatze behartuak izan dira, zer ez dira leku aldatze behartua, garai batean Iparra Euskal Herria jumarri izan zian ieslari guzti horien atzetik joan ziren familia guztiak ez badira, edo alderantziz, zer da, Madrilera edo Andaluziara jaitsi zian familien atzetik, joan zian emakumeak ez badira, horiek leku aldatze behartuak dira. Intimitatearen urrak eta adibidez, nire esatezian andre batek, bere senarra eta kiltzuen, esatezian niretzat okerrena izan zan, nik enekan kargu politikorik nire senarrak bai, eta horregatik, euki berri izan genuen bizkartzaina ezakitzen bat denboran. Eta nire senarra politikoki kokatuta zegoelako, nik ere bizkartzaina eduki behar nuen. Eta bizkartzainarekin bizitzea, berak ezin zuen kafe bat hartzeko geratu lagun batekin, ez dena aldez aurretik prestatua joan behar zen, ez? Berak erabaki gabe kokatzea nolabait, harreman sentimental bat badago, baina bueno, hortik harago kokatzea. Edo alderantziz, zuzuaz preso bat ibisitan eta katxeoak zer dira ez baldin badia intimitatearen urraketa, ez da? Orduan, adierazgarria zitzaiten hori andre guzti hauek zekaten mina eta aldi berean geldi egon ez dianan sensazioa. Zu behi galdetzen diezu, zuk parte hartu duzu politikoki? Ozu, lemizti samarrak esatezun, zu biktima sentitu zera? Eta askok ezetz. Eta gero, eta zu politikoki aktiboa izan zea, eragin dezu eta ez. Eta zu, joe, nola ez? Presoen zeniden taldean baldin bazaude, biktimen elkartean baldin bazaude, egin baldin badituzu, jun baldin bazea Europara ezakize reskatzera, hitz egin baldin badituzu ezakize politikorekin. Hori ere, igual, aldatu beharko genuke parte hartze politikoaren dakagun ulerkera. Bai, listo.
Bai. Txandekin gizta. Bale. Bale, ba, nola azken puntua gehatz zaiten, labur bilduz, esan egin unazan, berriro hasirakoari helduta, memoria inklusiboa izateko augustia aztertu beharko genukela, eta memoria feministatik aztertzeak ez dula bakarrik esan nahi, emakumei dagozkien gaiak aztertzea, baizik eta augustia ikututa irekitzen degula, ba, bestelako indarkeria eta bestelako gatazka batzuei lekua egiteko bidea. Ba, Emilio, zeure txanda, besterik, gabe? Emilio, bai. Bueno, ba, lehen eta zerbaitza esan nahi nion Maiderri, merezidu. Esan nahi dut eta ni ez naiz okupatu eskera bertzalea, zerria, edo historia, edo borrokorreaz, borroka armatuaz okupatu naiz. Eta emazten lekua borroka armatuan nola gertatu den eta nola transmititu izan den, egiazko problema da. Ikerturik eta nire lanetan bederen, militanteen artean ikerturik, leku bat daukatena publikazioetan eta besteak, militanteen ehuneko bost aspira begira edo aspira jora, ez, hori da, eta hamabi artean, bost eta hamabi artean badira izenen artean. Liburuan errepikatuak dira, emakumeak izan dira, zortzean, komite ejecutiboan, zuzendaritza, komando buru, oso leku importantetan, logistikan, izenak emanak dira, baina hori da zifra, balio duena, noski nun maten duzu, beherago joan eta jende gehiago agertzen da, gorago joan eta gutxiago. Baina, bueno, bada presentzia bat eta izen hori gogoratuak dira. Bigarren puntua da, aipatu duzu Balkanoek eta bestea nola gerla batzuetan edo konfliktu batzuetan emakumeen gorpua erabiltzen da etzaia lo egiteko leku bezala. Hori ere Euskal Herrian gertatu da, segurazki ikertu dezu nik baino gehiago, baina batez ere hori lotu da esker muturraren kontrako egindako ofensiban. Ez bakarriketaren kontra eta Majuero Karrazoia du, hori movimendu soziala oso hondiak izan dira, zigortuak ere, eta kasu konkretuak bat dira, nun benetan, bortxaketa, agresioa, emakume delako eta berferminitatean praktikatuak izan dira. Eta nire ustez hor ez da ezker abertzalearen partea. Hor bai izan daiteke parte bakar batek egin duela, nire ustez. Berriz eta emakumean zapaltzea, bueno, ba, zapaltzea, bigarren lekuan jartzea, Jure Madariagaren lehen emaztea, Osane Berostegi Egoitia, oso emakume extraordinario da hori, Mexikon sortua, superaberatze baten alaba, nortasuna handia daukana, zeukana, hilda gaixoa. Eta areke publikatu zuen artikulu bat, dagoeneko lehendabiziko puntu horretan. Eta arek kontatzen zuen bere bizia, eta esaten zuen, bai gu, militante femeninoak izan gara beti en servizios auxiliares. Holan behartuta. Eta aspaldiko gauza da. Bada hor zertaz mintzatu dudari gabe eta egia da hori bueno, gauzak lekuan jartzeko. Gero orokorrera etortzeko, gau, laba jarri digun gaia da nola kontatu Euskal Gatazkanik behar bada izango dit nola ez den kontatu behar. Baina, nola kontatu aldena egiten da, eta nola ez den kontatu behar. Badira gauza batzu benetan, niretzat salagarriak. Lehen puntua. Indarkeriaren kondena sistematikoa. Egia da, harritzen naiz, ni ikusirik nola gazteen artean, violentzia erabiltzeko terminoa erabiltzen dira indarkeria. Badakit Euskaltzaindiak ez duela violentzia onartzen. Esan diate Euskaltzaindikoek eta. Eta nik esan diet, eta honein, zaharra nahi zela, eta keria entzuten dudan bakoitzean, koño, bada egiten zaite terminoak ez dira. Ba, genuen Jean-Paul Sartre, eta baina genuen beste referentziak esateko violentzia iraultzaileak baduela, lekua jendea jende egiteko. Eta bizi humanoa errespetatu behar da, oroz gainetik, errespetatu behar da, nun, zanpatzaien existentzia fizikoa ez den gaindi ezinezko oztopoa herri gehiena askatzeko. Hori, balore horren kontra itxure egin behar da. Ez da, ebatere erresa. Ez da ki nola egin behar den.
pedagogoek badauketen lana, umien formakuntza ez dakit, baina otoi askatasunen alde, bueno, ba, norazten den, aberriaren alde, edorriaren alde, hitzea, horagarria da. Claro, batzuek esaten zuten, bai, hau zorreza da. Por Euskadi se muere y por España se mata. Bueno, ez, guk ere egin ditugu, oso zikinak, egin dizkigu dutenak ere, baina ez, hori kendu egin behar da. Bigarren gauza, iraultzaren alfertasuna eta gaiztakeria intrinsikoa. Gaur egunean, ematen du norbaitek iraultza egin nahi badu. Iraultzarekin esan nahi dut, orain godagon sistema, hautzi eta beste bat ekartzeko. Hori prinzipioz beti dela. Justifikatu gabe, zen beti bada, ez dakit, bada zerbait, kapitalistek eta diru egiten badute, gero fabrikak egiten dituzte eta jaten ematen digute. Ez dakit, gobernatzen bagituzte, gaixoak ez dute gauaz luften, baina gero pantanoak egiten dizkigute, beti bada. Beti, beraz ezen, inoiz justifikatua. Beti alferra izan da, zen beti erreformaren bidez, bada modu eltzeko, beti Inglaterran zen gertatu zen, eta ez Frantzian bezala, dana gezorra historikoa berdin da. Eta gero eskenean irabazten badute, beti inposatzen dute diktadura bat. Ba, errusia. Eza, olako ikuspegi historikoa, esanez, historiak frogatzen duela irautza beti, alferra gaiztoa, ezertarako dela, hori ere ez da kontatu behar. Eta azkenian, hainbesten zuten da, oso horra da, hortaz mintzatzea ematen duzu, ari zerala, zulotik enun ez den estoldatik itxegiten, aizak, hau doik eta, nik ez dut oso ondo ikusten nola egin daiteken errelatu bakarra bat, komunitate osoa, komunitate izanik eta karnet nazionala espainola Euskal Herrian daukaten guzti horiek, elkartzeko, adiskidetzeko, eta borrokak entzeko. Ez dut ondo ikusten, nik errealitateari begiratzen diot, eta zer ikusten dut. Barkatu baina, herri bezala euskaldunak dugun arazoa, gure existentzia herri bezala, oraindik mehatxatuta da. Eta nola, ez gauden egoera normalean esateko, lasek, gaudu euskaldun gisa, biziko gara, munduko beste herriak bezala, ez da konpondua. Eta klase borrokari begiratzen badiot, ja, ez da modan, klase borroka zer da hori, ez dakit, bueno, ba, ale, ba, bere behatu Wikipedian aurkitzen duzun. Nik ikusten dut behar bada, pobren artean asko ahaztu egin duela klase borroka dela, baina aberatzek ez dute ahaztu. Aberatzeak armatzen dira. Aberatzek eta polizia pribatuak erosten dituzte. Armatzen, preparatzen, Titanik onduratuko da, baina Titaniken badakizu ez gertatzen zen. Gehienetan eta txalupa hartzen duna salbatzeko los de primera clase, eta besteak zurora. Hemen egunen batean gertatzen bada, agian ez, agian bai, nik dakita, baina klima aldatzen ari dela, lurra agortzen. Hori ez da gertatuko, egun batean eta denentzako ez los de primera clase hor gainean izango dira. Bede esparroetan ondo begiratuta, ondo zainduta, eta legeak horren defendatzeko, behikoak lehertzen diren bezala, xe. Eta gaur egunean, nahikoa da ikustea, nola aldatzen ari den, aberatzen eta pobreen diferentzia, ja, klase borroka hor da. Beraz, nire ustez, egin nahi badugu, historia zintzo bat, esate baterako, egia kontatu behar da, eta kontatu behar da, modu zientifiko batez, iguztiz adornez, ez da preste problemari. Baina iruditzen zait manipulazio ideologiko eta mentala dela presupuzatzea kontatzen dugunak balio izan behar duela denenaz adizkidetzeko. Nik ez daukat inon gogorik manzanazen ondorengo eta lagunekin adizkidetzeko. Ez daukat inon gogorik torturatzaileak defendatzen dutenekin adizkidetzeko inon gogorik berriz. Bara, jendean itz gurekin ez dago lagos politikoki. Eta haien artean egitea, emespertzua, diskriminazio, edo biktimak, honi ditzen dio nik terrorismoa. Honi, baina bakarrik, honi, besteari ez. Beraz, ara, nola ez den kontatu behar, nire ustez. Ezkerrekan itz.
tartetxo bat utziko dizuet, ez, prinsipioz zerbait zuen artean aipatu nahi baduzu, Emilio lehen gelditu zara hor azken puntua jartzeko moduan. Ez badira puntu asko baina. Era bueno, zuen artean... Ez, bueno, laburki, nire interesatzen zait bereziki etorri den jendeari entzutea eta alba dut erantzutea. Baina, oraintxe bertan, Emilio Berriro, izan duenarekin bat nator, zeren, honetaz asko eta asko idatzi da. Agian ez bigarren errepublika eta gerra zibilaren inguruan argitaratu den guztia, baina asko, berez ezin da jarraian argitaratzen den guztia, ba irakurri, taztertu eta analizatu eta bar. Baina, nahiz eta hori horrela izan, nik pensatzen dut oraindik, hainbeste dago idatzita, ja gai batzuk falta dira, nola ez, hemen ateratzen ari da beste motako gaiak eta beste batzuk. Baina nik uste dut, ja, posiblea dela historiografikoki idatzi denaz analisi bat egitea, hau da, kontatu den historiaren historia bat idaztea. Eta historiografia horretan dudari gabe dagoela utxune handi bat. Eta da, naiz eta modan gaur ez egon, historia sozialean gure historia kokatzea, historia hau. Borrokarena, indarkeriarena, etarena, euskara bertxalerena. Historia soziala, baina ez, errealitatean diren aspektu baten historia, hau da familiarena, demografiarena, edo langileriarena, edo ez dakiz zer. Baizik eta historia soziala, historia totala, duela berrogeita hamar urte hartzen den bezala. Eta orduan, historia soziala horretan oso zaila da indarkeria hitz egitea, ba justu klase sozialik ez badira agertzen. Ez badira klaseen borrokarik agertzen. Ez badago kapitalismoa hitz egiten. Espainiako transizioan, ba, konstituzioa promulgatu edo aitortu izan da ondoren, ni hori itxen naiz, geletan, unibertsitatean, kapitalismoa hitz egitea, bazirudien, zu oso klasiko ez, oso tradizionala zara, hori ja bazirudien desagertoa zela. Eta orduan, hartzen badugu, berak aipatu du orain lagunak, Diba Emarraren Espartakisten, eta bartzen badugu garai hartako historia osoak, historia sozialak direla, ba, irakur dezakegu, aspektu guzti horiek ondo, harremandutak, ondo lotutak, eta horren inguruan ikuspegi sendo bat aurkitzea. Eta gauza bera sortatzen da Espainiako bigarren republikarekin. Berez esan, zenbat liburu dira, transizioari buruz, Espainia eman zen bezala, non agertzen diren, konstituzio hori bedinkatzen duela kapitalismoa, eta hori noski aztertuta, zer izan zen aspektu hau bestea, ez dugu horrelako historiarik. Ez dago historia ekonomikorik, ez dago empresarioen elkarteen historiarik, falta dira gauza asko. Orduan, nola aztertu indarkeriarena, gelditzen zaigu gai hori, testu inguru zabal horretan, bazintzilik. Eta nik uste, hemendik aurrera, gai hau ere, planteatzerakoan, historia sozial horretan kokatu behar dela. Naiz eta gaur modan ez egon, naiz eta gaur historia sozial horrek duela berrogeita mar, berrogei urte indarrean zegoela, ba, muga asko duela. Adibidez, orain, Galardi, lagunak aipatu duena, generoarena, edo beste bezain beste. Orduan, nire dema eta hau ikertzeko eta kontatzeko historia sozial klasiko horretan kokatu behar zen eta horren gainean beste gai batzuk ere batu eta azalpen osoagoa emateko prest. Bestela, hitz egiten ari gara historia sektorialak, baina galtzen dugu, azken finean, orokortasuna. Eta orokortasuna galtzen badugu, hemen dira, badoa politika, ara ekonomia, hemen gizarte mugimenduak eta hor terrorista, bueno, ez dago moduri gauzak ondo ulertzeko. Hori da nire ikuspuntua. Hori egin, esan nire.
Bai, bueno, nik horri gehituta edo zuei erantzunez, ze apuntatuta banekan ustet zer ikusia duke dezakela idatzitanekan gatazka, euskal gatazkaz ari ganean, ez, ematula maiuskulaz ari gala gertakari konkretu batetaz, eta gutxi gora bera hiru puntutan, badakit konplexuagoa dela, baina hiru puntutan ideia bat egiten degula denok, ez, komunean ulertzen deguna euskal gatazkari buruz. Eta nik tituluan egin zuzen, gatazkak pluralean aipatzen ditut, guzti honek iraun bitartean, gainon bestelako gatazka batzuk egon dialako, ez? Gatazka sozialak, oroar, eta dominazio eje diferentea dakatenak, sexu genero sistemaren izan daiteke, baina bestelakoak ere bai. Hoie guztia kontuan hartzea, gure kontakizun hontan, naiz eta kontakizun asko egongo dian, nik ere ez dut uste errelato bakar bat egitea posible danik, eta ez dare adiskidetzarako hori ezinbestekoa danik. Usted, gatazkak existitu behar duela. Hori, usted, gatazkak badiala motore bat eraldatzeko, ez? Ordune bake egoera bat, gatazkari gabeko egoera bat izatea irudikatzea, ez, simplifikazio hori ez zait guzti zuzena iruditzen. Oain, aipatzen dezuen historia oso horrek eta historia sozial horrek gustatuko litzaiake bai genero ikuspegi feminista aintzat hartzea, ze ez beste ezerrengatik, baizik eta biztanleriaren 150 gehalako Euskal Herrian ere. Ondorioz, erdia kanpo uste zaigun historia bat ez da osoa, ez da soziala izango. Eta ez du ikuspegi sendorik edukiko erdi bat isilduta mantentzen delako. Ados nago, militanten kasuan egia da ehunekoak oso txikia diala, egia da, badaudela ja zenbait irakurketa eta zenbait azterketa emakume militanten bizipenak jasotzen dituztenak, baina orain arte ez dugu kontatu adibidez atzeguardian egondan jende horren guztiaren bizipenak ez ditugu jaso, eta hori nahi etzen gustatzen atzeguardia eta aurre guardia aipatzea, ze lagun batek esatezian. Orduan, kartzelara doanean militantea eta kanpoan geratzen den, sostengatzen gelditzen den hori emakumea denean, zein da lehenengo lerroa eta zein bigarrena, ez? Zein da sujeto aktiboa, ze bestea espetxean dago, ere oso mugatua daka eragiteko. Orduan, horretik etzen gustatzen atzeguardia da aurre guardia, baina bai, egia da nola baitu lertzeko esate baterako, ez, Ipar Euskal Herria juna izenean elkarrizketak egitera eta kontuatzen zera, bueno, sare oso potente bat zegoela, egia da, zaintza lanetara bideratua batez ere, lan ustez ez politikoetara bideratua, baina sare hori gabe nekez iraun zezakena, ez? Orduan, nik uste detena da, buelta bat eman behar diogula, bai, gatazka ze ulertze egun, bai indarkeria ze ulertze egun, eta baita ere parte hartze soziopolitikoari ze ulertze egun. Eta horrek emango dugu ere emakume guzti hauen bizipenak jasotzea, eta horrela bai historia osoago bat eta ikuspegi sendoago bat eraikitzera. Zure lasaitasunerako historia sozial klasiko horrek jaso zituen kritikak eta zergatik geratu den nolabait atzean, justu izan zen emakumeen historia sortu zelako eta gero ja genero. Orduan, gaur egun ezin da historia sozial bat egin lehen bezalakorik. Dudari gabe hau sartuta egon behar dela. Baina erreparatzen badugu historia sozial hori zabaltzen diren bereziki Bretaña Handian, Alemanian eta oso emankorra izan zen. Naiz eta gero kritikaturik izan eta hori gainditzeko, nolabait, alboan geratu. Baina niri iruditzen zait bai Euskal Herrian eta Espainian bertan ere, historia sozial klasiko horrek, bere emaitzak eman baino lehenago, badirudia gaindituta dagoela. Eta orduan, nik uste dut, oraindik, naiz eta modelo hori hartuta, gehi egin diren kritikekin batera egiten bada, emaitzak oso interesgarria sortatuko direla. Baina hemen ez da hori, ez da, hori garatu, bilakatu, ikusten badugu, esaten duguna, 70. hamarkadako liburu sintetiko eta aspektu guzti horiekin lotutak,
Ba, esan duen dagoen, nik ez dut orkitzen. Orduan, hori eman baino lehenago ja pasa da. Eh? Bagoaz beste, orduan, ez da zilegi hori, edo oso emankortasun aldetik oso pobrea da. Egin den. Modak etorri ziren, 80. hamarkadan, eta beste, modak, eta kritika horiekin, bakauza berriak ekarri. Baina berez, historia sozial orokor hori, ba, ezen garatu. Gertatzen den bezala, beste aspektuekin moduan. Nahi duzu zerbait gehitu, ero bestela zerbait gehitu nahi badu maiko norbaite, ba gaitu dezala, eta bestela irekiko diogu txanda publikoari. Samara? Bai. Bueno, bestea. Egonera. Bueno, goaze galdera batzuk prestatuta banezkan, eta saltatzen goaz. Egia da, ni ez naizela historialaria, eta ez naiz ausartzen sartzera nola egin berdan ikerketa historiografikoa. Baina, bueno, argi dagoena da, kontakizun orok eskatzen dula derrigorrez aukeraketa bat, ez? Eta are gehiago hori gero materializatuko baldin badugu transmisiora bideratutako zerbaiten. Noizbait museo bat baldin badaukagu, benetan balioko diguna, gatazkaren historia ulertzeko museo horrek eukiko ditu metro karratu jakin batzuk, eta hor kondensatu beharko dugu nolabai transmititu nahi duguna, edo berdin edo zeinek, ba, gutako zeinek liburu bat idatzi nahi baldin badu, edo eukiko ditugu ba, dauzkan horriak, ez? Nik uste galdera dala azkenean, noren historia geldituko da hor jasota, eta batez ere, naiz eta nolabait plataforma horietan, bakarrikan bisibilizatu historiaren zati bat, aukeraketa bat egon behar delako derrigorrez, galdera da, ea informazio guztia eskura izan ote dezakegun, eta nik uste gaur egun oraindik ez gaudela ezta puntu horretan, ez? Diskurso asko mozten direlako, eztabaida sortu baino lehenago, eta alde horretatikan, zeuk aipatzen zenunez, biolentziaren inguruko hausnarketa hori askotan errepikatzen dena. Biolentzia oro egon zen gaizki. Ba, nik uste bihurtzen dela demorarekin horrelako topiko bat ez diguna benetan balio eztabaidan aurrera egiteko, ez? Eta inkluso esan nuke urrengo belaunaldiaren ikuspuntutik ere badagola horrelako neke punto bat esatearena, bale, bai, biolentzia oro gaizki dago, hori badakigu ikasi dugu, kontatu idazu zerbait gehiago, ze ebaluazio hutsak ez dit balio gero nere mundua interpretatzeko. Ni oso ados egon naiteke, biolentziaren erabilera saiestu behar dela, eta ados nago, esan nahi, ez naiz pertsona biolentua nere egunerokotasunean. Baina gero zer egiten den, nire egunerokotasunean topo egiten dudan biolentzia guzti horrekin, ez? Nola interpretatzen dut hori, edo ze lotura eraiki ditzaket iraganarekin, ez? Orduan ikustet, badaude galdera batzuk gai honetan laguntzen digutenak konplejizatzeko eta aurrera egiteko, eta badaude beste galdera batzuk blokeatzen dutenak eztabaida. Eta horiek ere identifikatu behar ditugu, ze uste dut ere eremu politikoan askotan erabiltzen direla hain justure hortako, ez? Ez iristeko arago. Eta bat izan daiteke biolentziaren, etengabeko kondenaren eta ebaluazioarena. Eta beste bat ere izan daiteke ba hori, ez? Ba irabazleena, galtzailena. Eta bueno, momentu baten zeuke esan dezu, ez? Berradiskidetzearen inguruan. Nik ez daukat gogorik berradiskidetzeko tortura zaila batekin. Nik ere ez eta ez dut uste posible denik, ez? Are gutxiago adiskidetzearen kontzeptutik. Nik eskatzen nauna da ez hain muturreko kasuekin sortzen den harremana. Baizik eta tarte guzti horretan gelditu diren esperientzia eta pertsonekin. Nik bai uste dut historia honetan galdu den zerbait, zer galderetako bazan, ez? Zer galdu dugu, zer irabazi dugu edo zer zeintzu dira galtzaile eta irabazleak? Nik uste dut, bai galdua izan dela jende askoren atxikimendua besterik gabe bere esperientziak ez direlako behar bezala validatu, ez? Jende bat beste era batera aktibatuko litzatekena, hartuko lukena parte herri mugimenduetan, inplikatuko litzatekena politikoki, behar bada bai atxikimendu hori galdu da, aitortza hori falta izan delako, ez? Ni tesia idazten hasi nintzenean jendeari kontatzen, ez? Zeintzen ere ikergaia, ordutik aurrera jendeak bere historia askoz gehiago kontatzen zidan. Eta egun baten egon txiki txikitako lagun min batekin, taberna baten,
bera gainera, bueno, ez dakit, ba nik oso ideologikoki oso hurbilekotzat daukadan pertsona bada, bez bereziki aktiboa politikoki, baina bai beharra da kultur mugimenduan, herri mugimenduan eta horrela. Eta alako baten kontatu zidan, berak bere txikitako oroitzapen potoloetako bat edo zela, ba bere bere familian edo bazegola enpresa familiar txiki bat eta jaso zutela etaren gutuna irautza zerga ordaintzeko. Eta berak oroitzen dula 7 urterekin senide guztiak etxean bilduta erabakitzen nork eramango zuen dirua iparraldera, ez? Eta bere amak esan zula, nera honek eramango dut. Eta nola bere txikitako oroitzapen gogorrenetako bat edo beldurgarrienetako bat zen 7 urterekin pentsatzea. Jo, igual ez dut ama berriro ikusiko. Kao, ni galdetu nion, eta nola kontatzen diazu hau orain, hiru urtetatik ezagutzen dugu elkar? Eta esan zian, jo, eske ez nun uste importantea zanik, ez? Orduan, nik pentsatzen dut, zeiten dugu jende guzti honekin? Ze jende guzti honekin kontatu genezake, beste egoera baten, kontatu genezake, ez dakit, gizarte mugimenduetan, aldaketa politikoak eragiteko, denerako. Baina, behar bada, bueno, apartatu eginda, ez? Ez dira, behar bada ez dute justifikatu, inoiz ez dute tortura justifikatuko, behar bada parte hartuko dute ere gauza batzuetan, ez? Kontzentrazio batzuetan eta bar. Baina segurenik beraien atxikimendua, bueno, egale hor gelitu da frenatuta, ez? Orduan ikustet, berra diskidetzean eta oraindik irabazteko dauzkagune horietan, horiek ere kontuan hartu behar direla, ez? Esperientzia horiek. Eta, bueno, gauza asko gelitu dira hitz egiteko, baina bai, ireki dezagun galderen tartea. Pentsatzen genuen gauza asko gelditu zirela, hemen zintzilik jakina galdetegia luzea da, baina denbora aldiz mugatua. Orduan, zuen txanda da. Hausnarketaren bat egiteko, maiko norbaiti galderaren bat luzatzeko, zuen txanda. Zerbait erran, eta zukatatu dituzu, asileko geraren eragina gure kontzientzietan, baina ez dakien eta ez dakitu zer erran, baizik izan dela iziarriko zerbait erra zikin bat, 80.000 hil, Frantziako zonaren artean, eta etxe bat itzulin direnetan, zauritu aniz, ez bakarrik fizikoki, txikiko gizaren andana batek bere buruaz beste egin zuten halako gauzak eginik eta ikusirik eta beste ideia bat da edo ideia bat edo mitzapen bat berrikitan ikusikot ezagutzen ez nuen gizon bat ortesan eta horratu gira biek adibera ginuela eta behiak uberla egin ginuela. Eta erran zautan, ni etxera itzuli nahi zelarik, sein jabetez ez diat gizbat erran, zeren eta guk ikusiak eta guk eginak ezin erranan zitian, eta bestela eta beste gauza bat, tanakien, elgin urtela sinio txiko. Eta hortako nahiz gerostik hain txetikor, zuke guk aipatzen dut zuen, izigarrietaz eta gure historiaz. Egun bat ere egin eta mitzatzeko ideiari, beran, hala. Ez dago galderari. Ez dago bat. Azkaiz denbora hauetan asko aipatzen da ere. Aipatu duzur goizuntan, beraz, Parisen izan zen hilketa hori, nola gezukean, bertxo ofiziala nola izan zen, eta egiaren aukeratzea oso premiazko gauza dela. Ezin dela bakerik eta elkar ezagutzarik egiten ahal, ez bada egia lehen da bizi aitortzen hori da. Argeliako zauri hori hemen ez da, behar bada hain zen ditzen, baina iparlaldean horren dik oso bizirik den kontu bat eta. Eta itzino bat bakarrik eta azteko Samarak egindako azkenek balorazioarekin guztiz atoz nagola. Nik eta adizkidetza orokor hori gaizki ulertzen dudala, baina berriz zuk esan dakoa
hainbeste jendek sofritu horako agozen daki, eta gureak izan gaberik ere, biztan dena, eta problema harik hortan, eh? Problema dira besteak. Hau da, adizkidetza, adizkidetza, norekin adizkidetu behar den. Nik uste oroitzapenak ere balio duela askotan, borrokatzeko, gu mantentzeko. Eta aipatutako problema larria konponduak ez diren bitartean, bigarren funtzio horri nik garantia ematen diot. Nik bestela, Samarak aipatu dunakin eta hori lagunaren, bai, Samarak lagunaren anekdota hori nola kontatu dun, eta hemen entzulen artetik ere jas lagunak esan du ere aljerrekoa ez, eta oraindik ze minera egiten duen, eta ze oroitzapen, bueno, intenso dian, galderetako bat zan, ea interesa baote dagon, gertatu danari buruzko transmisioan edo gertatu danari Euskal Gatazkari dagokion memoria hori egiten, ez? Eta ezakit gazteen artean berezko hori Samarak esango du, berezko interesik baote dagon, argi dagona da behintzat inkesta batzuk esaten dutela jada Euskal Gatazka Euskal Gizartearen interes eta kezketatik kanpo dagoela, ez? Inporta etzaiola, baino gai hau lantzen duen beste lagun batekin ari nintzala izketan, esate genuen. Bueno, interesa gauza bat, beste gauza da honek ekarri dezakeen kalte kolektiboa hainbat urtetara, ez? Eta trauma kolektibo bat. Eta osatzen ez baldin bada, eta horretarako bideak ematen ez baldin badira, ba, bueno, minek iraungo dute, ba, urte eta hamarkada askotan zehar, aitortzarik ez baldin badago, ba, posible da elkar bizitzarako paso batzuk ez ematea, eta norberaren katarsi, barruko katarsi horiek ere, pues, ez baldin badia benetan ondo tratatzen, etorkizunean eukidetzakete kaltea asko, ez? Ez hain beste interesa, baizik eta zehar dura dakagun hori onbideratzeko, eta nolabait errelato diferenteek ere lekua eukidezaten, eta balioztatuak izan daitezen. Eta ez hori bakarrik, ezakit, osea, nik uste ez benetan itxi dela karpeta edo erakunde batzuetatik behintzat itxi dela karpeta eta orain beste historia batea goaztela, baina ondorioak materialki ere eragina dakatela, ez? Batzuk kalte ordaina jasotzen ari dira, beste batzuk ez dira kalte ordaina jasotzen. Zeuden bizkartzain pila bat garai hortan eta bizkartzain horiek gaur egun indarkeria matxista jasaten duten emakumen bizkartzaina dira. Baina ez daukate ez formazio berezirik, datozen lekutik ere bai, eta askotan oldarkorra izan daiteke indarkeria matxista jasaten duten biktimentzako. Badaude ondorio pila bat ikusezinagoak dianak, instituzioetan lantzen ez dianak, historia partikularretan oinarritua dianak, baino ekarri dezakela trauma kolektibo bat ez superatzearen ondorio argia. Referentzia zuzena indiazunez, bakarrik laburki. Bai, planteatzen zenun, baute dagon interesa gazteen artean gatazkari buruz jakiteko. Nik tesian galdetu diedanean benetan, interesa handia agertu dute, eta bereziki nahi izan dute etaren motivazioak ulertu. Ez hainbeste horrelako idealizazio batengatik edo atxikimendu batengatik edo batzun kasuan behar bada bai. Baizik eta batez ere horrek laguntzen dielako geroko guztia ulertzen. Alegia, transmititu da diskurso bat, esango nuke ebaluazio moral oso zehatz batean oinarrituta ulertarazi diena guzti hori zela erabat zentzugabea. Baina klaro, nola esplikatu ezakezu historia zentzugabetasunaren ikuspegitik alderantziz izango da, ez? Zentzu bat ulertzen baduzu iritsi altzara, ondorio batzuetara, egin dezakezu lotura, pixkate, zeu planteatzen zenuna, ez? Gazteak ohartzen dira, diskurtso oso zehatz batzuk oso erraz eskura ditzaketela, ez? YouTubera jotzen dute edo, ez? Interneten bilaketa bat egiten dute edo komunikabideetan bertan, ba, bueno, ba, haude narratiba batzuk, ba, ez dakit, etako militante da mutuarena, ez, ba, Salvadoseko elkarrizketa horiek eta,
Edo zein kasutan ikuste diala eta erakundea deshumanizatzen eta demonizatzen duten horrelako osoko zuzenketa batzuk bezala, ez? Salbuespen batzuekin. Eta nik uste beraie konturatzen direla hori dela oso inkoherentea jende askok esperimentatu duenarekin eta gainera ez diela balio tresna bezala, ez? Historia ulertzeko eta bilatzen dituzte esplikazio horiek eta alde horretatikan ba zeukidatze duzun hiru tomoko ba entziklopediak ba oso erabilgarriak dira. Nik ezagut zenbat gazterengan iritsiko den, baina beintzat ikertzen ari geranontzat baliabide oso garrantzitsua da, ez? Ematen digulako aukera ikusteko bere momentuan ze azalpen eman zitzaien gertakari hoiei eta beraien artean nola lotzen diren, ez? Ez, hori esan nahi nun. Okerra da interpretatzea ez dagoela interesik, interesa badago. Beste gauza bada, batzuetan, belaunaldi berriak egiten ditun galderak, behar bada ez direla aurreko belaunaldiak eman ditun erantzunekin bat datozenak. Eta uste dut hori ere onartu behar degula. Nola bait, belaunaldi bakoitzari eman bertzaio aukera, bere berri interpretazioa eraikitzeko. Ez dakita dozta duten. Oso, ongi, besterik, oraindik ere nik uste dut esan ziguten ordua eta aldera bukatu behar genuela, baina berandu txeago hasi gara, beraz, badauzpagu, beste minutu batzuk, zerbait galdetu, osnartu nahi dugu zuen. Memoriaren hausia da, gauko zera, memoria. Eta, gauza behar, jakin hasi. Baina, Gerratik handa, hamar bostu zeren buruko, azirireko gerratik handa, joan nintzen eriz eta benin lagun txobeteri erakustera nun egon ginen, mendian, oiaretxe batean, urte batez, eta gure batalunean, bi eta musika da izan ziren, eta hori eta zei gil. Ni ez nintzen, tardea etzen egun hartan, zorion ezan. Eta zorion ezenarik herrizka hartarat, nendian, haurra gindira gure ikusterat eta onginak eta gabe egitera, egiten duten ezera. Eta gintzitzaigu neska gazte bat, hama bi urte horreko zerbait, derran zautan frantzez ez, dono moa kelku soz frantzi. Eta eman nion estilo bat, eta horanen erosia nuen lumon dekaseta, bentsa. Eta joan zen lasterka itxera, eta ekarri zaten arrotze bat eskertzeko. Eta hene baitan egin nuen, baina haren aita behar da, haren ose bat anai ez harren guk hilgintu edo, torturatu. Eta beraz ez dakute erran. Ez dakute kondatu historioa. Bestiraz, etzakon erranen, etzaltan erranen, dono moa kerk soz franzi. Eta beraz, zertzen haren zat franzia. Horrean egaldera. Memoria, bai biztanda behar da gauza. Erri behar lan. Hantzi behar behar, ez ez. Horrean egaldera. Neskahak ez du franziaren, franziari buruz, Ez, Pierre Saint-Cyr filosofia erakaslea da. Zaten dizuet eta ongo okatzeko eta paradoxa eta aipatzea gustatzen zaio. Bai, filosofoaren errespetuz, ala ere Pierrez, badugu problema bat, guk ezin konparatu, zuek zineten eta armada bat eta herritar normalez osatia. Zuek deitu izan zinen zerbitzu egitera eta igorri da ara. Eta ara nun hasten dira, nazien kontra
ibilitako ofizialeak, hau da nazien tortura eta basakeria kondenatu egin zituztena, zuei tortura arrasten gauza normal bat bezala. Eta ordan zuek itzulitzeate berriz, eta Euskal Herriera, Frantziara, ikusirik, baina gu herritar normala gara, nola sartu gara hortan. Problema da, zuek eta Algeriako populua izan dako harremana ez dela transferiblea hemen Euskal Herrian bizi egin dugunari. Nere iduriko. Zeta, egia da, Nafarroan gara barkatu, Nafarroan gainari majoria zerate, egia da. Karlistak baziren eta Vitorian herrian, gureitak debekatzen zigun kalera ateratzea izuzkiza egunean. Izuzkizan irabazi zenuten garlistek, gerla bataia bat gerla zibilean, zuten, bai, egia da. Eta hor da, guraita beti zaten, jode, garlistak heldu bituk, Nafarrak heldu bituk, etxan egun goik, por si acaso. Puntu bateraino izan ditugu olako irriskuak, olako enfrentamento zibilaren na, bai, 36an puntu bateraino enfrentamento zibil bat izan da. Gurean, Euskal Herrian ere. Baina gio ez, Gero ez, intzinean izan duguna guk, ez da Espainia herritar normales osaturiko milizia noa zango nuke behartua. Hori ez dugu izan. Beste era zerbait izan zen, estatuaren morroi zuzenak. Hau da, nola esklabuak, majorian esklabitudea mantentzeko, esklabu berezitu batzu behar dituzten. Eta esklabo berezitu horiekin zer egin behar den, eta zer jarrera hori diskutitu izan da, aspaldi danik, bada testuan hitz, emeretzi garren mendean, Ezen argentzako zuek eta Algeriako herriarekin edo Algeriako herriko jendeak eta soldaduekin izan dizaketen harremana, beste zerbait zen, konparak eta historikoak beti dira oso arriskutsuak eta ez nuke nahi hor sartu hanka sartzeko beldurrez, baina bueno, ulertzen dedan kezka edo pixka galdera horren atzean dagoena da zergatik edo nola hausten dan komunitate baten barruko ez dakite transmisio kate hori edo, ez? Nola aztu daitekeen norbere komunitatea askotan hain naturaltzat ematen deguna, ez? Pentsatzen dugu familia batean gertatutako zerbait transmititzen dela kasi modu naturalean urrengo belaunalditara eta gero konturatzen gera ezetz. Memoria ere badela gauza bat eraikitzen doana diskurtso hoien bidez, kontakizun hoien bidez eta identitatea ere bai. Kontura datorren, baina nire familia alemana da eta nik ere izan nun birraitona nazi bat, eta horrek ez du esan nahi horrela identifikatzen garen gaur egongo belaunaldikoak, ez? Gure memoria eta gure identitatea eraiki delako bide horretan pilatzen joan diren beste esperientziekin. Joan da eraikitzen amona kristaudemokratarekin, joan da eraikitzen ama anarkistarekin, eta bueno, nola baitu urrengo belaunaldiak eraikitzen du alduna guzti horrekin, ez? Ez du esan nahi horrelako transmisio automatiko badagonik. Eta Euskal Herrian ere ez. Eta nik tesiko elkarrizketan ikusten dedan gauzetako bat, eta ni askok ezkatzen nauna da, adibidez, gazte askok Guardia Zibilarekin daukaten harremana edo izan duten esperientzia, salbuespen, zegia da, Altsasuko kasuak horre belaunaldi hortan bain markatu dula inflexio punto oso handi bat, baina hortik kanpo, badala oso desberdina nik gogoratzen detenetik, ez? Nik galdetzen diet eta nola bizi duzu Guardia Zibilarekin harremana? Orokorrean gaizki esaten didate, baina gero asko ez dira gai esateko zergatik, ez dira gai lotzeko Guardia Zibila gatazkaren historiarekin. Edo areago galdetzen diet zertan da desberdina edo eta nolabait galdu da horren memoria, ez? Eta ja, gure belaunalditi gora, eta esate dizut, gu ja ez geha horren zarrek, baina guk izan dako esperientzia horiek, ja ez dituzte bizi izan askok, eta ematen du memoria ez dela transmititu, eta bide horretan normalizatzen doa Guardia Zibilaren presentzia bezalako gauza problematiko eta gatazkatxu bat niretzako jarraitu behar dena problematizatzen, eta izan behar duna helburu politiko eta sozial bat argitu behar dena, eta nire, kendu behar dena, ez?
Baina uste dut horren ondorio dela. Bor, badagolako transmisio kate horretan eten bat. Eta zentzu horretan esaten nun memoriak balio behar digula gure egungo testu ingurua ulertzeko. Ziurrenik, 18 urteko bat, ba nekez hasiko da eztabaidatzen ea ez dakit 80ko hamarkadako ez dakit zekintza estrategikoa izan zen edo ez. Nekez eztabaidatuko dute horri buruz. Baina bai izan behar dute gai eztabaidatzeko beraien egunerokoan eragiten dieten arazo politiko eta sozialen inguruan eta horietako askok daukate lotura zuzena iragandako horrekin eta askotan ez dizkiegu tresnak eman hoiek horrela irakurtzeko. Ni horrek kezkatzen nau. Batez ere. Nire kasuan, 16 eta 22 urte artekoak dira gutxi gorabehera 2000 urte inguruan jaiotakoak. Gehia da hasi nintzela orain dela urte batzuk elkarrizketak egiten, baina bainik pixkat horre jarri dut muga. Ez dut uste hitz egin dezakegunik oraindik gatazka osteko belaunaldi bate buruz, nik ere Maiderrek bezala pentsatzetelako gatazka batek momentu baten eduki dezakela espresio violento bat. Baina hori bukatzeak edo hori hasteak ez dula esan nahi ez gatazka momentu hortan hasi denik, ez gatazka momentu hortan bukatzen denik, ez orduan, bueno, esperimentatzen dute bestera batera. Baina bai nunbaiten muga jarri behartzen ez, pentsatu nuen, bueno, ia da, belaunaldi honek behar bada euskala ezaugarri batzuk, ja, pixka desberdinak direnak eta horregatik merezidunak ikertzea. Bueno, ba, besteren bat, ba, besterik espaldi badago, ba, hemen emango dugu amaitutzat gaurko ekitaldi luze hau, eta eskerrik asko etorri izanagatik guztioi, eta hurrengo arte. Tamara, Alemana...